Ni hao. Guk hemen kaixo esaten dugu, baina bale. Troi berririk badaukazu kontatzeko? Bai, Antxo, noski! Azteko momentu honena! Bambang, txiki bambang. Dudu ran, lirola, lila, tralola, rola, xuba, ba. Aste hau oroar martxosoa izan da, baina hitz bakar batekin deskribatu beharko banu, zaila esango nuke. Atea. Osa, Bikinia. Bikini? Bikinin. Ez da posible. Pixka bat, nola esan, ez da gure lehiakideen astea izan, uz dezagun hor. Biberra, aieta. Kilimak? Ez? Akarixia. Irurogei? Dubai. Errebotea. Hanami, Hiyanami, Junami, Haliyama. Jack Nicholson. Ez da, desberdin, egin ditzake katu batek. Egon nahi dut. Zenbat soinu desberdin, egin ditzake txakur batek. 50. Muskiz. Ai! Petronorreko. Dagoeneko ni ere burua galtzen hasi naiz! Nik txosnatan azken horrela tragoa eskatuta, bakizuz esan nuen? Abdala. Inbertsio honak aipatuta, inbertsio hon bat egin nahi duzu, gonbidatu zure saiora. Inglaterrako erregina. Baina bueno, hurrengoa hobea izango da. Aholku oso honak, Bai? Psikologo saldatu behar genuen, ez da? Egia esan. Honekin nahikoa izan dugu. Agurtu ezela beste norbaitek aste honetako bideoa. Duzgarri asko, guzti ongea eta besta arte.